lana gaztetikan eskiten, haitu nahi zen, arron gazten egin jelikan. Bazen indarrak digo nioan, ja, gutxigo da, okertu die. Dena raiz eski, itzen zen. Pasak asko ondaiak egiten ziren, eta gero bertze mordosko tengo nun Santanderko, aratere puerturako. Gero egin zen, hartu biltzeko, matxo biltzeko, horitik ondai horitik. Oain plastiku da den, hain orduan denez eskiz.